Udakigula, gerra aurretik itxezan, baina gero gerra garaien galdu zen, da herriko gizon batzuk juntzian astasuko emakume batena, harek bazekila gerra aurretik handan nola itxezan, eta pixka dokumentatu intzian, da berreskuratzen hasi zian, eta hola gaur arte, pixkanak aurre. Nire kasun aurten lehenengo aldia izan da, atea naizela, baina justu lehenengo aldi aurten neskak ateatzeko ideia atea zen ez, eta betiko zerbait izan danik hemen herrin, aurten lehenengo aldiz neskak animatu geha, eta eman dio, berri puntu bai. Tenean neskak ere bai olako zerbaiten parte izati, beti ikusteko inpaktu hortan ez, betire neska eta mutilak edoteko berdintasun alde hortan, beti da positiboa bai, noski bai. Tradizioa gonda dela, baina danak errespetatzea limaia. Festako bilera batian neska batzuk parte hartu nahi zuela eta komentatu ziren, da nahi oso ondo iruditzen ditzaiten, bestie bai, eta festetako bilera batian bota zan, ideia, eta hola xe, sartu dira neskake bai, da espero, eta hola segitzia. Aurreskua eta atzeskua daude, ni aurreskua nintzen, da Lander nire laguna, atzeskua. Eta izango zen gauza bi talde bezala izango dira, gu aurkari geha, horregatik itea desafioa. Eta gero, desafioetan, adiskidatu itegea, agurra egite zaio herriko pertsona batei, eta dana batea, fanda bat da eta pozpozik etxe.